Kooperatiben 2012ko nazioarteko urtearen karietara egin diren ekimenetan parte hartzera animatu nahi izan ditu erkide irakaskuntzak bere ikastetxeak. Horretarako, lehen hiruhilekoan lehiaketa artistiko bat antolatu zuen, lehen eta bigarren hezkuntzan. Kooperatibek mundu hobea eraikitzen dute izan zen lehiaketaren gai nagusia, eta horren barruan lekua daukanoski, pertsonen arteko elkarlanak, ikasgelako harreman sozialak hobetzeko, kulturaniztasuna onartzeko, eta gure ingurunea eta gure gizartea hobetzeko. Lehen hezkuntzako ikasleek marrazki bat egin behar zuten edozein teknika erabilita. Akuarelak, errotuladoreak, arkatzak, argizarizko margoak, tenperak eta abar. Ondoren, gela bakoitzak marrazki bakar bat aukeratu behar zuen lehiaketara aurkezteko. Derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleek berriz, lan bat egin behar zuten euskarri digitalean, aurkezpen bat PowerPoint edo Impress programekin, eta gehienez 10 diapositibarekin, edo bideo bat, AVI, V-bikoitza MV edo MOV formatukoa, eta gehienez 4 minutukoa. Gela bakoitzak lan bat aukeratu behar zuen ondoren lehiaketara aurkezteko. Irakaskuntzako hainbat kooperatibak parte hartu zuen, eta azkenean, lehen hezkuntzako ikasleek 51 marrazki aurkeztu zituzten, eta bigarren hezkuntzakoek 11 bideo edo animazio.